Zinea, erakusketak, musika, bisita gidatuak, Irungo bizilagun eta turisten eskakizunei erantzuteko asmoz, abuztuko agenda ekintzaz beterik egongo da hirian. Izan ere, gero eta gehiago dira Irunera datozenak oporretan, eta honek eskaintza kulturala handitzera behartzen gaitu. Es una ciudad que tradicionalmente, durante muchos años, bajaba mucho su nivel de movimientos en los meses de julio y agosto, pero ya desde los últimos años y especialmente este año hay una serie de actividades fuertes que atraen al turismo, no solo que mueve y activa al ciudadano irunés, sino que activa a aquellos turistas que en el entorno o en la propia ciudad de Irún se encuentran pasando sus días de vacaciones. Horixe da, hain zuzen, abuztuan faltako ez dena, agenda kulturala. Oiaso museoa, Mentxugalen aretoa, Hirigurutzetako ingurua edo hiritik egin diren bizitak jarraituko dute. Horrez gain, hainbat ekintza puntual egongo dira. Euskal Jira hilaren 7an, ATP Futurez tenis txalpeketa, Juan Magarate lehenengo martxa zikloturista edo Fikoban egingo den musika elektroniko jaialdia dira jarduera nagusitako batzuk. Baina ez dira bakarrak, Lauzameko musika bandak kontzertuak egingo ditu 12 eta 13an. Sun Magoa ere ikusi ahal izango dugu 14an, eta 22tik aurrera Bidasoa Txingudi folk jaialdiaz gozatuko dezakegu. Oporretara ez doazen irundarrentzat, abuztua aprobetxatzeko agendarik onena.